Nire neska gero eta hobeto moldatzen da euskeraz, baina idaztea kosta egiten zaio oraindik. Eta ondo idazten tematzen denez, WhatsApp bati erantzuteko abiadura handiko trenaren obra baino denbora gehiago behar du. Ordu erdi barru aterako naiz lanetik. Superretik zerbait erostea nahi? Superretik pasatzen bazara... Pasatzen bazara edo pasatuko bazara? Erosi arrautzak. Arrautzak edo arraultzak? A ver. Bueno, Manoak, bakarrik geratzea izbulegoan? Arte. Bai. Superretik pasatuko bazara, erosi arrautzak. Takito. Kontxo, arrautzak erosita ere zuk idazterako kadukatuko ziren. Zergatik ez duzu mundu guztiak bezala idazten, emotikonoekin eta akatsekin. Ba, ez dudalako ezer ikasten. Joanes, nire maizua, esan dit idazkera hobeto behar dudala. Ta WhatsAppak ondo idazteko. Bere euskaltegiko Joanes maizu putoi, ipagaldekoa naiz, super euskalduna naiz. Zeoteaki horrek. Kontua da, motel idazteagatik gure harremana arriskuan dagoela. Ze iruitzen, Zu tani bakizu. Kondoi retardanteak gauzitu, zu gustatzen zaizun izanetiko. Bale, maitia oraintxe. WhatsApp hau idazten bukatzen dudanean. Egun hauetako baten tetxoa pintatu beharko nuke. Ta, listo. Bidalita. Maitia, presnago. Bueno, badaukat denbora Joanesi beste WhatsApp bat bidaltzeko. A ver. Nere neskata bere euskaltegiko maixua elkarrei WhatsAppeatzen ari dira. Praktikatzeko dela esaten dute, ja. Beste zerbait praktikatu nahi du horrek. Baina, ojo, nik konfiantza osoa daukat nere neskarengan. Egunon. Egunon. Zein da? Zein da? Zein da? Inorez, komunera noa. Baina zein jutea komunea mobileakin. Bueno, ni batzutan porno ikusteko. Zerbait eskutatzen ari zait. Eta telefonoko mezuak begiratu egin behar dizkiot. Agur. Eon. Ez tezu musik eman behar? Ai, semimoso jarri zaren, azken aldian. Oso ondo, egon da, baina joan behar naiz. Baina, eguendik ez tezu honen ikusi. Ala. Ai, nola jarri nauzun, segiz, Ez, lanea behando, iritsiko zea, Orain ikusiko dugu, zer esaten dion Joanes kabroi horrek. Tabernan itxagongo zaitut bostetan liburuak emateko. Ja, liburuak. Orain ikusiko dugu. Ezin naiz joan, nire mutilarekin geratu naiz. Hain da zoragarria, ezin naizela beraren gandik urrun egon. Orain, konversazioa borratu, eta listo. Nire neska ez da enterature egingo. Nire bizitza bera baino gehiago maite dut. Hala, txupatesa.
Ara, kasualitatea. Zer medizak gire Bernarda Txaraberria? Ni? Zergatik? Biziki hobetu dizi euskera, Orain dotore eta askar idazten dizi. Zerbait hartuko duzu, Joana, ez da, porzitu, zemuz iparraldean. Ondo, orain dotore eta askar bidaltzen didizi WhatsAppak. Baina ez dizu WhatsAppik bidali? Iparraldean ongi, Han zemuz bizizara, iparraldean. Ondo, erriga emitxe dekate. Ezin naize, Juane, nire mutilarekin erratu naize. Hain da zoragarria, ezin naizela berarandik irin eron, Gainontzeko mutilek goraralea ematen didate. Ja, zure telefonoan ez dira, mezuak porratu. Ta. Ez.